orain asko itzaiten da marra gorri ez. Aurrekontu publiko egiteko orduan, bai Jaurlaritza, bai Espainiako gobernua, marra gorriak, ez? Hiru marra gorri jartzen dira beti, unibertsalak direnak. Gizarte zerbitzuak, hezkuntza eta osasuna. Osasuna, hezkuntza eta gizarte zerbitzu. Bueno, horrek, parametroiek balio ezakete Kuenkarako edo Marsellarako, ez daukatalako hizkuntza arriskuan. Eta euskatalako hizkuntz bat minorizatua daukate, Kuenkan hizkuntz bat daukate, espainola eta Marsella bestat. Gero jendeak itzengo ditu bestatzu, baina hizkuntza handia hori da, hori da hizkuntza handia. Gu ez gaude hortan, guk euskara sartu barrako egun marra gorretan. Momentu ondan ikusten dut, arazoa ez dela independiente izatea, baizik eta dependiente izatea. Zaten baldin badek, eta hortik ikusten baldin badek, ba, segurazki ez dut gauza bere ikusiko. Jo, brotzailearen hitza, ez dezake izan beste hitza. Ikastolara nola bait hizkuntzaren eta hizkuntzatik haratago herriaren kontzientzia horri eusten dion herriko muskulua. Tenia duen nire, eskola zantzen da Nafarra euskal izan da benet. Orduan, badiala bi plano. Bat, sua, suari eustea, eta bestea, ze etxe eraiki nahi deun. Denez, behar bada bertsolaritzari garrantzi handiegia, baina... Niri gustatuko litzaidake soilik euskeraz mintzatzea. Korrika egiten dugu, eta horrek ere bere puntua ematen dio, ez simbolismo handia dauka horrepe bai, guk ez daukagu astirik, astiro ibiltzeko, eta horregaitik goaz korrika.